Egunon, Graziela Orion naiz, banago hemen Harrobian, nire kidea Amaiarekin, eta egon gara 4 aste Harrobian erresidentzia artistiko batean, nire TFA lantzen, dantzertin 4. maila bukatzen ari naiz, eta ikerketa lan batean magnetismoaren inguruan egiten ari naiz lan. Eta zergatik magnetismoa, aukera fisiko asko ematen dituelako mugimenduaren aldetik. Uste dut mugimendu kalitate ezberdinak eskaintzen dituen fenomeno fisikoa dela, eta oso interesatua nago ni gorputzaren indarran eta mugimenduaren kualitatea ikertzen. Orduan, magnetismoarekin aukera pilo ikusi ditut hori lan egiteko. Kaixo, Amaia Kabero Saizar naz, eta momentu honetan Lurra Jo Hondarra Ukitu izeneko proiektuaz nabil. Lan honetan helburu bi eukitzuaz, bata izan da itxosuk zelan sentiarazten aben ikertzi, eta hor kontraesan batzuk topatxuaz, nahiko interesantik, eta gero deskubri duten itxoso zehatz hori zelan erun ez dena. Eta orduan ibilinaz, eszenografisiaz eta jantziterisiaz lanin apurtxo bat disiplina ezberdinak uztartzeko alegin bat egin naxan. Eta gaur tokagazku Harrobian estreinatik izi. Así que a ver, zelan urtetzen da ben.